Ez dugu onartuko garai berria, han zuturaren gainean eraikitzerik. Ez dugu berdin jokatuko terrorismoa defendatu edo pairatu dutenekin. Aurrera egin nahi dugu, bai, baina aurretik gertatutako guztia ederki batean anpatu eta gogoratuz. Gizarte moralki garbia nahi dugu, eraiki eta gauzak onela, memoriak gure elkar bizitzaren zutabe nagusietako bat izan behar du. Memoria gertatutakoaren lekuko, biktimen testigantza ezinbestekoa egiten zait urteetan zehar beste batzuek ukatu duten errealitatea aldarrikatzeko. Memoria hiltzailearen salaketa bezala. Ez dugu memoria neutro baten zedea izan nahi. Hilketa anitz hauen egileek izen abizenak dituzte. Pairatutako lasgarrikeria salatu behar dugu. Eta salaketa honetatik elkarbizitza lortzeko proposamena sortu ere egin behar da. Garai berri honen azken helburua askatasunean elkarbizitza demokratikoa eraikitzea izan behar da. Nire gobernuak batasunak azken urteotan emandako aurrera pausuak eta bortizkeriatik urrundu izana ere aitortzen du. Baina indarkeria terrorista salatzen ez duen bitartean eta etaren desegitea eskatzen ez duen bitartean izagarrikeriari lotua izango da oraindik. Terrorismoari lotutako duen erantzukizuna bere gain hartzen ez badu. Iragani bat eginda jarraituko du bere bidean. Eurei dagokie aurrera pausuak ematea ezin dute demokrazia defendatzen dutenei begira ibili beti. Presoen birgizarteratzea erraztu behar dugu beti ere legearen barruan. Horregatik politika penitentzial berri bat egiteko asmoa dut. Ez justizia eta legea saihesteko baizik eta Euskadin elkarbizitza demokratikoa sendotzeko. Demokraziarako bere adarretatik atibili diren guztiak berreskuratu behar ditugu eta zigor erakundeen politika berak lagun gaitzake. Proposatzen dudan politika honek bi bide ditu, bat erakundeetatik eta bestea presoen bitartez.